Orain dela ia 200 urte baino gehiago hasi zen Kimetzen familia gozogintzan. 200 urte, erraz esatea. Mexiko, Frantzia, kakaoa, gerra, osagai asko dauzka, Zurikaldai gozotegien familiaren historiak. Ezinezkoa izango da gaur denak ezagutzea. Horregatik interesgarrienen eta bitxienen berri emango digu Kimetzek. Aramendia gozotegi ezagunean ere urte asko daramatzate, Donostia eta Gipuzkoako sabelak gozatzen. Euren produkturik ezagunena inglesitoak badira ere, gaur Gros izeneko pastel berria aurkeztuko digute. Ondoren, eguna borobiltzeko, altzako tolare gozo gozotegiko kruasanak dastatuko ditugu Beni eta Kepa gozogileen eskutik. Zurikaldai 6 belaunaldi gozoak egiten, zein dan sekretua? Gozoak, oso gozoak egiten dituztela, eta xamurrak. Nia! Oh! Kimetz, ama, nola zitxion hau, Oso ikan jandiat bi saltotan, Ze xamurtasun, zein de sekretuan, bi mende ibiltzeko gozua egiten. Zani guantxe hasi nago eta nahi diat mantendu. Maitasunarekin. Maitasuna. Bai, eta denbora. Bajarriko jo, maitasuna denbora eta lana, ez da? Oize, lana asko. bai. Bueno, lagunak, ikusiko zue gaur elkarrekin pare bat opila ingoitugu, bat frutatxoekin gainean, beste bat txokolatekin, eta dana 100 bizkotxoakin. Adi lagunak, earki pasagar deuta. Bueno, lagunak, eta Kimetz, lenguan zukintzen nuen reportaia, erakutsi zigun nola itezen zure opila, gaur nik ingo eta errezta bat, bale, erakusteko. Aber, zeo ze aldi zuten erakutsi nik 200 urte di joan norbaitei. Bueno, hemen opiltxo bat ingo deu, eta izango da opila, hola, oso almendra askokin eta gurin askokin. Pixkat, inasio egitegun bezala, inasioa, hola, xamurra eta goxua dana. Ba, ingo deuna da, behitu, gurina ingo deu pixkat pomadan jarri, arrautzakin nastu, eta behin hori nastuta da gaunean, lehendabizia azukria botako jau, dana nastuko deu, gero botako jau irina, almendra irinare bai, eta gero koinak pixa botako jau, dana nastuko deu, eta hori hemen moldetxo batzu dazkat, mangatxo batean jarriko deu, moldetan, eta labian. Eta hori izango da oinarri ja. Eta esan bezala ingoitugu biereta. Bat, txikila, txokolatekin bilduko ditugu, hortako ingo deu hemen esnia, laranjakin infusionatu, botako deu txokolatea, ganax antzeko bat ingo deu, eta ostutzen utziko deu. Ostuta geho, esne gaina ingo deu montatu pixkat, semi-montatu hautzi, txokolatea hotza da honian naztu, eta hori izangoa, opiltxo hauei jartzeko, eta geho jarriko jau biruta batzuk, txokolate txulia pixka, dotore jartzeko. Eta gero, beste bat ingo deu, luze hontan, eta hau eze ingo jau berezila, ingo deu mermeladatxo bat, marrubilana, azukrekin, ingo deu jarabe bate bai hola oso densuak geho brillo emateko, eta ingo deuna da, mermelada gainean jarri, fruta peatu alizateko, eta ego gainetik brillitu eman. Alkoholik gabe. Alkoholik gabe, alkoholea ja bizkotxoa baka, ja baka. Bueno, ekin ingo jau, eta bueno, gaur pintxe hona dakat, lasai jungo geha, bale? Beste lasaitu mokatuko dugu. Ni bizkotxokin jungo naiz, eta zu behitu, azteko eta behin, laran jaunei azala pixkak endu, eta esnekin jarriko dugu, lanian, bale? Hau zure kontu, eta gero ja petzeanian, ganaxa jarriko dugu martxan. Emango zuri gailua beto? Bai. Bale, zuri gailua dakat hau, eta hausiak, beste luzia ez dakit. Azala bakarrikan edo? Bai, azala bakarrikan, txuri gabe. Bai, bestaz igual horre... Ja, igual raia, ez, baina net infusionatu bakarrikan. Gero nola iragatzen godeu, tirakatea eta tira jarriko izkio, bale?
Orduan, jarriko izuten mende bai, ontzitxo hau, eta tirak bertagotan, ni uste lau tirakin edola nahiko izango deula, bale? Hoi zure kontu. Bueno, taldi berian, kontatu, zenbat belaunaldi zeate? 6. belaunaldi. 6. Bai, badia ja urtea ja. Jo, zenbat urte, osea, aitzitxa, o zenbat? Bai, hori da, ez dakit, ja 6. Ja hori ja galduta da. Galduta, Tataranieto edo esatu dutela edo, baina ja... Ona, bueno, eta zuena, osea, bazegat zurik aldai ba baino gehiago badaola Bizkai alden, ezta? Horixe, bai. Zuria nun dao? Gurea dakagu Negurin eta Portugaleten. Bale. Eta bertan noiztikan zaudete zuek? Zurikaldai Negurin gaude ondela ja 1 urte. 1 urte ja, Bai. Bale. Bertan, eta bertako, gozo basekiat, Bilboko bollo mantegia zeatean da. Gurina hori da Izarra. Hori da Izarra. Karolinak eta arroz pastelak bizkaikoak ebai. Bale. Espinak atarta. Bale, espinak atarta, Santonoreak. Klasikoa, Klasikoak, eta gero bere garaian, turroiak ebai... Gabonetako sasoian. Eta bueno, bere sasoian gauz, orain eki ditugu baita ilauteriko opilak, San Blasetan ebai, bueno, denetari. Egitea deke, nik ere bai gozogin dan hasi nituanian, pentsatzen, guain nire aldetik handa. Eta gozogintxak beti zehoze dago, Beti, hainbeste santo, eta hainbeste festa, eta hainbeste histori, beti ezin geldiu, Ilabetero zerbait dago. Ilabetero zerbait berezia. San Jose, edo... Bai, ala, eta santu bakoitza baka bere pastel berezia, Hori da. Bai, nire hori, gertatu zaitekena nire bai, gozogile berrilla, guain de siglo XXI esatekena, eta gauza berezia jarri eta mundu guztia, Aranan tarta, Millorria, zigo esaten zuen, profiterolak, jendia oso klasikoa da, oso klasikoa, Euskal Herrian oso. Gure tokian gaina klasikoetan klasikoenak, bai. Baita gure klienteak dira, beti danik bere familian tarta bat hartu badute, beti hori, eta egun hortan tarta hori eramatea, ez da? Probatu dezakete zeo zer berri eta, baina, oso ondo, baina emaidazu betikoa. Bai, ite zu el agua ez dakizerren hau da, eta el agua kafia eta nata da, eta jogurra. Venga, aurra. Eta tradizional hoie guztien artian, zein da rakasta gehiena dakan pastela zuen etxian? Pastela Karolina. Pastela Karolina. Karolina, eta guain beste gauzatek aldetuko izu. Karolinak oinarria arrozan tarta izan behar du, edo krematxua da, eske hor badaude... Bere garaian zen pudin antzeko bat fruituekin zokena. Baina orain jendeak nahiago frutarekin, ez dakit, dakate embarazo bat. Alergia da, bai. Ez dakit zeatikan, baina eta orain egiten du pastel arrozan antzekua. Desberdina, almendra darama galako, rona darama, eta zertxoit desberdina. Eske batzuk izate, Bizkaitarrak beti izan dara, bai, Bilboko bollo mantegila sartutzen hasi zian, gorra gelditze zienien aprobetxatzeko. Eta Karolina egiten du, arrozanak sobratzen dian, arrozanakin Karolina egiten. Batzuk ingo du, baina ez da kasua, no? Baina ez da kasua, momentu ontan horrela ez dia, bai. Leheno segurazio baiatz, azkenean, aprobetxau inbertzen. Hori aprobetxatu inberri izatea. Bueno, guain, hau esan dut, hau da, geho jarabetxo bat inteko azukronekin. Eta azukronekin inbiar dugu mermelada txiki bat. Nagazu, frutu hauek, ingo esuna da. Kendu berdia, eta bestia lauki txikitanin, debai jartzeko martxan, bale? Bai, garbi daude, uretatik pasata, eta behin laukitxuak iteituzunean, bertan jarri, bale? Oso, no? Bueno, eta orduan, zuk esan dezu, ja 1 urte zuaztela bertan, baina kontatu pixkat historia hasieratik oinarriak eta nondik andatu zen. Hasi zirenak emakumeak ziren. Martina Zurikaldai hasi zen bere garaian, hasiera batetan zeukaten txokolateria. Eta zeukaten Agirre familiarekin, lehendakariaren Agirre familiarekin, txobil txokolateak. Bilbon oso zagunak zirela. Eta haurak zeuskaten, nola esaten dira horiek, Ameriketatik eta ekasten zituzten txokolateak, eta bere garaian hor sokonuzko txokolatea kakaoa oso apreseto zeon, eta ekasten zituzten Bilbora. Europa osoan oso apresetoa zen, eta orduan hortik atera zen sokonuzko turroi adibidez. Zer klasikoa dan ben Bizkaian, oso klasikoa. Hiru koloriak ondo markauta. Hiru pralineekin, bai. Nik hori erakutsi ziniten, loizatetarrak, lekeitioko pasteleruak, behiek erakutsi zieniten nahi, turroi hori. Oso jatorra dira, bai. Eta hori, eta, bueno, bere garaian, Martina, alargun gehatu zen, eta zeuzkan 15 seme alaba.
Wow. Eta seme-alaben horren artean, zegoen kontxa baitua, zegoela berseme bategaz eskonduta, eta baita largun geratu zen. Horrek zeuzkan 10 seme-alaba. Eta bien artean elkartu ziren, eta esan zuten, gozen pasteleri bat egitera. Ziren bere garaian, emakume oso bizkorrak eta fenomeno batzuk. Amamos seme, alargun gelditu, eta venga, enpresa montatzea, Hori da, aurrera aterazteko. Eta, kontxa baituaren seme bat, ITTPP esaten duguna, hori zen lehendabiziko gozogilea. Hori Parisera eta bidali zuten ikastera, eta, bera Bilbora etorri zen, pasteleria montatu zuten, eta dena primeran. Lanpillo bat, jende asko, seme guztien artean, lan egiten zuen bakarra, bera zen. Orduan berak esan zuen, hau ezin du horrela jarraitu, mundu guztia dirua kajan sartzen, eskua sartzen, eta bera bakarrik lan egiten. Arrapata baino lana gutxi, no? Eta berak orduan aldin zuen Bilbotik, eta etorri zen negurira, ondela egun urte. Hori izan zen, orduan sortu zian zurikaldai desberdinak, hori da. Geratu zen Bilboko alde batetikan, eta neguren bakarra zegoen, bere garaian. Montatu zuten areetan, eta montatu zuten algortan. Nire ITTPPek eukizuen seme-alabake bai, eta zeuzkan beste bi neska, nire mama, Mertxe, eta Tere, areetakoa. Eta eurak ere bai banandu ziren. Orduan montatu zuten areetakoa eta algortakoa alde batetikan, eta bestetik neguri, eta algortan ere bere garaian beste bat geneukan. Eta gero, demorarekin algortakoak kendu zen, baina montatu genuen Getxon, eta gero orain Portugaleten dakago. Bikain. Hori, azkar esan da. Berreun urte horrela. Berreun urte, tita batian. Oize. Ona. Hemen ikusi zuen, ja hau, behitu, Primeran, infusionatu du, irekin du, eta ingo deuna da, ganaxa martxan jarri. Ingo izutena da, behitu. Berta bota txokolatia, hauxe, hartuko dugu mingantxo bat, tori, eta hemen beste, iragartzeko jarriko jo, eta botako zu esnia bertara, eta hola, ni botako izut horrela, vale? Jarri hemen gainean, guain, eta hori, mantxo-mantxoin, vale? Esan diat, hemen azkar jungo gala, hemen guztia eskua da gala honek, Ibilitakoa dala. Dena prest dakagu hemen gainera. Dana prest, hori obradoren norbeak prestatu behar. Obradoren hori ez da gertatzen. Ez da gertatzen. Ni hemen txere, orea prestatu dut, ikusi zuen nola gelditzean krematxua, sartuko emangatxo batian, hobeto botatzeko eta neurriak hobeto ibiltzeko. Vale? Eta Aitona Pepe, Frantzian da ibili guan, da ze berritasun ekarri zituen handikan? Ekarrizun berritasunak izan ziren pastel txikiak adibidez, natarekin ebai, berak montatu zuen diman, berak ezun montatu, zegoen baserri bat, eta baserriakin hitz egin zuen, eta esan zuen nola nata nahi zuan, eta garai hortan natarik ez zegoen hemendikan, ezen erabiltzen nata pastelak egiteko eta orduan zeukan jende, han baserriko jendeari, esaten ziren, nik nata horrela nahi dut, honelako koipearekin, eta orduan berak hasi zen pastelitoak egiten. Natazko pastelitoa, musak eta horrelakoak. Claro, bere garaian hori hemen ezinezko zen, zen... Eta orduan egia zen, nata ez zen, nata bakarrikan itezun Aitonak hartu gainetik azukre bota eta jar, no? Gure etxean beti Aitonak hartu zuen. Botatzen zion tostada baten gainean, azukria jartzen zion, da barroa. Eta hori zen Aitona, ez zen inorrena gehiago. Bakoitza bere jerarkia daka hor. Orduan, harra garaiak, nata ez zuen ez da existitzen orduan, ez da? Hori. Poliki, bera hasi zen hori. Eta nola esan dek, nola bea juntzan baserritar batzuna eta eskatzea produktu hori egiteko, Hori egitea, bai. Ze ona. Bai. Eta garai hortan, gaina dimatikan, areaino jun, ez dakit astuan jungo zian, ozgailuak eta etzian egongo. Ozgailuak ez zen, ez. Inda fresko, orduan dana fresko ibiliko zian, ez da? Hori da, eguneko gauza izaten da, azkenian. Lehendabizi obradoran genduenean hasiera batetan kamarak eta zegoen, kamara frigorifikoak. Zegoen kamara eta antekamara horrelakoak. Freskerak eta horrelakoak. Freskerak, isotza sartzen zebatela. Eta horrelako gauza zegoazen. Nik ezagutu dut kamara baten bat horrela egurrezko ateekin
Kristono burras bateak eta... Nire, jode, ni Bartzelonan nituan, eta ez dala guain dala inbeste, que segurua zeuden, eta eskriba gozotegian nituen, da flipau nian, porque gu hemen jaba genukan fermentadadorak. Eta hanzan gela bat itxilla, estufa batekin lurrian, eta katilu bat urana. Ezetasuna egoteko. Eta zinatu, hau da fermentagailua? Eta zaten, bai, hau da fermentagailua. Eta hoxe esan, eta esan kriston rustikua, temperaturare sarte zinean da, berua hotza, hola, eskuakin. Hori ezagutu dut ere, bai, Gu obradoran eukidu gela bat horrela egurreztena txapatuta, itxita, eta baita horrela zijoan gauza. Ze ona. Bueno, eta hoi guztia, kaldera bat ingo da, bai. Noiz zintzen lehen da biziko bollo gurinana? Zuk beti ezagutu, gendala 200 urtetik intzan hori ez? Ez, nik uste geroago izan zela. Historiak dino edo ez dakit historio bat izan den horrela, asmatutako historio bat edo esan zuten bere garaian etorri ziela Suiza eta Frantziako gozogileak Euskal Herrira. Eta, suizoak egiten zituzten, horri opilak ez euskaten gurina, eta zeo desberdin egiteko, gurina sartu ziola eta orduan deitu zion... Hemen izango zan esneduna hola eta orduan gurina sartu eta deitu zion suizuak etorri zialako. Hori da. Bueno, ikusi zue, ze simple dan opila hoitia, eta ze goxua dan, Haueko laxe bai hemen, azukar bolau batzuko almendra batzu bota eta labea, inaxioak bezala, goxuak. Inaxioak igual pixka goxo dia, zeatik ez du dana kontatzen, nahi kontauzi nola ez dana, ez bere sekretua da. Bueno, hau esek, hemen sartuko ditugu, 180 graduta, 15 minutuan preste hongo dia, eta bitartian goaz ikustea, erreportai bat, Aramendia, gozotegira. Guazen naberze musko lanak dituen. Kaixo Joseba, itziar naiz, hemen gaude Donostin, da Aramendia pasteleria irakutziko izuet orain. Aramendia pasteleria daude ondela 22 urtetik Gipuzkoan zehar. Gaur honin datugu 17 irikita, gehientxuna Donostin zehar daude, baina baita ere iritxegia Errentirira, Irunea, Bilabona, Tolosa eta Zaragotzan ere bagea. Gure obradorien egiten ditugu danetiken, boiuek, pastelak, tartak, txokolatea, hojaldrea, pastak, eta dara zaiatzen gaiten, txineri dugu genuen zela, mimo askokin eta lan naturalenak. Gure bezaren artean gehien gustatzen den pastelenetako bada Euskal Pastela. Izango genuke dara hori txapeldun eta erregine. Gero baitara egiten ditugu hojaldriek eguneko gurinekin eta baitara egiten ditugu inglesituek. Girela azkinen, Donostiko moka tipiko bat eta bakarriken Aramendia pastela egiten duguna. Inglesitu dator, 19. mendien inglesaren menperatuta zakaten irile eta ezin zuten kanpotik sartu jateko generua, orduan Donostiarak asmatzen zuten bere inglesitu eukitze zituen irinek eta ogilek eta danak hartu, azukrekin nahastu, labien egiten zituzten eta janita zituzten, eta orduan ironikoki izena jarri zioten inglesitue. Alegile jak inglesitu ziren lagatzen sartzen. Generu herrirea, biolek inglesitu jaten zituela, ez? Azkenin herrien pikarezka. Ikusten duzue, kristonak aukera daukagu, baina baitare gauz berriak egiten segitzen dugu. Orain, gure obradora jungoia, eta ikusiko duzue gure azkeneko pastela. Goroz izena daka, bere arduradune patxitelleria da, eta izena behak azbatako da. Oseke, han ikusten geha, guazan hartuz. Bakroz pastela egiteko, behar ditugun osagaiak hauek dira. Lehendabizi bizkotxo bat, etxen egiten dugu bezalako bizkotxo bat. Gero, krema espekuluna egiteko berko genuke espekulo gaietak, gurine eta nata. Trufotako kakaoa egin behar dugu, bainatzeko, hortako behar dugu 76ko kakaoa, baita ere nata eta rona. Eta baita ere erabiltzen dugu almibarra, porque bizkotxo lehendabizi moduna da, mozkortu. Almibarra baita guk egiten dugu, eta da ura eta azukrea, ez dake beste kontuik. Bizkoitxo horrek gero jarriko eskiko bi kapa. Kapa bada espekuluen kremana eta beste bada natakin. Ikusten duzue gure pastela nola idan forma hartzen, eta azkenin da pastel berri bat, oindela 3 hilabete jarri genuen gure dendetan saltzen, oso harrera hona aukidu. Eta izena ni galdetu nionin patxerin ondik etorri zitzaion, esan zin, betiren ora buru martxan eukitzen du, Goroz auzoan zabien bitartean, etorri zitzaioa burura, eta iruditu zitzaigun izen politia dela pastel bat pentsago, eta hortik indator.
enrollatu egiten dugu, gure pastela. Oain ja azkeneko pasu egingo dugu. Ikusten dezunin mozten ari da txokolatekin bainatzeko. Bueno, hemen dagogu, gure goroz pastela bukatuta. Itxura erra dake, eskerrik asko Joseba zuri eta zure ekipoari. Espero berriro ikustea elkarrekin itziteko gure pastelei buruz, eta hemen gehatzen geha, alemendiko pastelei danetan zuen zer. Hon egin, eta eskerrik asko. Agur! Hau paitziar eta patxi, earra itxura, beste brazojitan txiki horrek edo, janberko jagolako bate bai, ja. Harrapatu deu errezeta. Bueno, horrela jarraitu eta gurean jarraituko deu. Bueno, hemen txin bihar deuna da, opila goendi laben daude. Hemen, aida, ja konfitura gainen jartzeko mermela da, prestatzen. Eta hemen ingo deuna da, bitu, esne gaina, arrotu inbiar deu, igaina esku galantazkak, esku zehalkoek, ez da? Guztan diazun hemen lango horra, ez? Arrapatu, jak. Vale, eta ez dugu azukrikan da ezer botako esne gaina, hori, pixka bagarri montau, semi montatua, zeatikan, hau, betu, ja gogortzen hasi zaigu, eta igual gehiagik gogortzen bat zaigu, igual mikroguinean bai, golpe txiki bat ematea aldeu, zeatikan, egon berdu, ez gogorra, ez biuna, esne gainakin naztu alizateko. Orduan, horrekin martxan jarri, hemen esne gaina bota guztia, eta ni jungo naiz, azteko eta behin, jarriko jarabe martxan, eta baita eringo ditut frutita garbitzen jungo naiz, bale? Bueno, eta zuri, Kimetz, lanbidia, zenekeak utzi zizun, zenen unik hasi ezuzu, etxian, seguru, baina ez dakit igual zure ikurra izan da izekon bat, o aita, o saba, edo... Aita izan da, etxian ikasi dut, txikitatik horribili naiz, gero bai, gero ikasten dezu hortik kanpotik, juten zera kurtso baten bat egitera, edo, baina guztia gehien bat, ia dana etxian. Etxian. Eta kursioen bat eta olakuak bialdu zure kontuz jute zinean, o gaztia zinean aitak bialtze zizun belarritik tiraka, edo... Ez, nire kontu azkenean, no? Edo Bartzelonara, edo Frantzian ebai, Frantzia askotan juten naiz ni, eta azkenean, hori, edo hemendikan ebai. Egia esan Frantzia hortzeak hau eta guretzako ikurra bada ikasteko, Pastelerian dintzan, osea, Frantzia erreferente da. Dudi gabe. Eta katalanak ebai, zani uste bai toke frantsesa eta italiarra daka, eta katalanak ebai beti izan dira Espaini mailan nola potentiak, ez da? Bai, nik uste potentia diala saltzen. Hori badakite. Hori italiatik harrapatu. Hori oso badakite. Vale, ondo. Eta gaina, i Frantzian jaioitzan ebai, ez da? Ez, Bretañan. Bretañan, barkatu. Vale. El como ni España jaiotakoa, no? Vale. Eta nolatan jaio zinanan? Bo, nire gurasoak jun egin behar zuten, bere garaian, badakizu, Franco garaian gauzak ez egoazen ondo, eta bueno, aldin behar izan zuten, eta horregatik, nikan jaio nintzen, nire arreba ebai tarbezen jaio zen, eta bueno, gero ja iparralden eta asko bizi izan gera, eta gero lagun guztiak ere bai handik handakago, Bretañan, Frantzian, iparralden... Erdik gipuzkoarra, bueno, ama gipuzkoarra da. Ama giputxilla da. Esatez, Vale. Ona, eta adibidez, handikan lagun horiek eukitzia, eta gero frantzesare bai dominatzezu hizkuntza? Bueno, saiatzen naiz. Enbarazu egiten dit batzutan horrela hitz egiterakoan, bizkata zira batetan torpe ibiltzen naiz, baina, bueno, urtero juten naizenez, bai, ulertu eta hori guztia, bai, idatzi ja hori ja da, beste kontua da. Idatzi eta irakurri, euskeraz ni justu. Bueno. Nik, esan dut, zu ez dakit. Bueno, eta zesan behar nizun, adibidez, area jutezean ian, ze gustatzen zaizu, ze ikastezu, oza, gozo dendatik denda ibiltzen zea, edo ja obradoreaino muturra sartzen dezu, badakazu lagunen bat lagatzen dizula sartze barroaino, edo... Obradore baten bat badakat, baina gero normalian ibiltzen naiz, dendetetik ikusi, begira, probatzen hori bai, beti probatu behar da, eta bai. Egia esan, inbiri jamateu, egia esan, jutezea iparraldea eta nola dakaen pasteleiak ze kolore, ze makarroiak zenba koloretakoa, ze histori. Fruta pilo bat, hori lehen esan dugun hemen fruta kostatzen da bela sartzea, eta han Frantzian fruta pilo bat sartzen dira. Bai, hala da. Bueno, guk hau sartuko jo, eta egia esan begitatikan frutak ondo sartzea, eta ikusgarria da, eta pastelak
Jode, beste xarma bat da. Azkenean kolorea sartzea eta saporea. Eta gero jakin da, naturala dala eta osasungarri ja, no? Eta gero azkenean azukre gutxio sartzen diozu, zetik bera badak azukrea. Karo. Ona. Gehiago nahi dezu, edo horrela nahikoa, edo... Ni guztia pixka gehiago, baina gutxi gehiago, gero pixka falta bazaio, bukaeran hausen azten montatukoa pixka gehiago. Zugak izuni baino beto gaina. Bai, bueno, baina. Ez dut uste. Zose pasatzen ba, ez unei bota errua. Bai, ez. Ona. Bueno, eta gaur egun, gozo den da, zuke kudeatzen dezu bakarrikan, o zenekin zaude hor? Ni nabil obradorean eta nabil dendan bai. Azkenean bai, jendeari gustatzen zaio. Esan dizut lehen hori toki oso tradizionala dela, eta jendeari gustatzen zaio zugaz hitz egitea, eta bueno, horre egotea, eta bai, badazkat lagunak jendean lan egiten hor obradorean, baina nik berando jute naiz, baina gero dendara. Dendane bai. Vale, bueno, a ver, ez dakit potologi dago. Zuzi ikustezu, pixkat epelduko deu? Nik uste bai. Agilan, bai. Ostuntzaigu pixkat, baino, tanto bat emango jo, gutxi, Oize, ez da bara. Hemen, hobeto da, 10 segundu manda gero beste 10, ez 20, eta pasatzen bazaigu berrio itxoin beharko dugu ostutzia. Orduan, 10 segundu emango jo. Eta txokolatea erretzia baita. Bueno, eta hemen gaudela, labia baituko ete bai. Baitu nola idian arrotzen, Ze itxura ona. Itxura, Venga. A ver, hola. Beitu, nik usten dugu guain baietz. Beitu, ja, beste histori bat dago, ez da? Orduan, pixka bota, nastu dena, eta gero ja horri nastutzen nian, gainuntzeko botako jo. Vale, oitek arrazoia. Vale, hemen, jarabe, martxan. Hau da ez da jarabe, da brillo bat bezala ingo dugu. Zemuz? Hobe, da txokolatari nata botatzea, pixkat. Venga, ireko, arrazoidek, pixka botako segonea. Pixka bota, eta hola, pixka, eta ni pixka, eta danon aztian ingo jau. Vale. Eta bueno, zuen etxian errezeta liburuak eta ni baseka taltxolba nire isekona gordeta beak emantzila hasieran hasi nitzanean, zuek eukiko zuen liburu horiek, eta goendala 150 urteko liburuak eta zeizkuntzetan daude idatzita eta nola daude kantidadiak eta gramotan da igual, o? Dakau gramotan, onzak. Onzak horregatik, eta goendala 150 urteko liburu bat. Oize. Dazkagu denetari, dakau kuadernoak, dazkagu liburuak, horri solteak ebai, eta horiska koloretako horriak hor dituzula, apurtzen diala... Eta zenenak ituan errezeta hauetanak, eirea mama... Aitite peperen. Aitita pepe, bera zen gozogilea eta bere eskuz dago, marrazkiak eta guzti, aitarenak ere badaude, zite nire aitare bai Frantzian lan egin zuen. Vale, hori listo dakau, ez da? Bizkat sartuko dugu... Mingaina? Venga, eman zuten beste mingantxo bat, bizka sartu, bi vuelta eman, eta lixo utzi, eta listo. Vale, oso ondo. Hau listo, eta mi hemen jarraitu berdet, mango zuritzen. Eta bagi ez da gaurraka, txerrik itxarraka. Bueno, zuk ikusi zutela marrubiko zondo garbitzitu zula, hau bai, zuritzen berria, vale? Jarriko izutor, eta hemen hau. Eta nola, diozu zatitan, Gero jarri berdeu, bizkotxo onditan gainean, nola, bai. Darito txikitsuak. Bai, 6 zatitan edo 4 zatitan marrubi bakoitza, eta jarriko dugu 2 zati berbada, 2 eta 4 sartzen badia, 4 sartuko jo. Primera. Vale. Bueno, eta hor bat zeudek anekdota politak ire txian errege opilakin, ez da? Ba, horrelako anekdota baditu pilo bat. Bakago adibidez famili bat, guk errege opila azten gera 5ean saltzen. Badakit jende asko lehenago saltzen ditula, baina guk oso tradizionala gera eta... Eta nahiko lan badago aurreko egunetan turroiak eta historiak eta pastelakin. Claro, gumaz eta prestatzen azten gera 2ean eta ja 5ean azten gera saltzen. Eta gertatu zen aldi batetan, famili bat estatu batutara jun berzela, han bizizielako, eta leheno jun berziren, eta, karo, opilak ez zen. Zein zuten, familia estatu batutara bidali, eta aita geratu egin zen, opila itxoiten, maletan sartu. Ze ona. Eta berando jun zen, opillero, eta ez du nabioia galdu, ez da? Besta biobiat. Ze ona. Olako gauza ere, horre bat ematei, jentia esatia nire opilan zai geldituek, familia jundek. Bai, azkenean, pentsatzen dezu eta dino, koño, azkenean, jendeak apresiatzen du, eta... Bai. Jo, ze gauza ona. Posgarria da, bai.
Eta, bueno, zenbat opila itean galdetzia errege opila hori da, hartzaiai galdetzia zenbat ardidazkan bezala, no? Hori esateko, ez da? Eundaka, eta azkenian, eundaka egun horietan, eta azkenian guk jarraitzen dugu opilak egiten, urteak egon dira, apirila arte egon gara opilak egiten, gu bai tradizionala gara, postean azten gara, baina gero jarraitzen dugu. Jendak eskatzen badu, jarraitzen dugu egiten. Urte batzutan lehenago bukatzen dugu, otsaila bukaeran, beste batzutan apirilean, eta azkenan milaka opilak dira. Eta gutakagun gauza bat, adibidez, jende gehienak nata sartzen dio opilari. Eta zuek? Guk inoiz. Zuek? Utza? Utza. Betikoa, tradizionala. Pasan urtean zer sartu genuen? 40 opilari sartu genion nata? Eta jendia ez du eskatzen natakin dagoela? Ez oso gutxi. Ja oitu ezue jendia klientela... Ez azkenan opila gozoa bada, ez daka berriz. Ez du bihar. Hori da. Arrazoidek. Bai, lehorra balin bada, bai bihar. Eta nata saltzen diana, esaten zuzera bakarra, nata ez diala eskatzen egun hauetan. Zeti beste guztiak natarekin ibiltzen dira. Gu eskatzen dugu, zatik klient mordo bat eskatzen dugu, natakin, bestia kremakin, eta erdi eta danetik ite dugu. Hori da. Eskatzen badute, primeran, azkenian, hor dakazu negozioa, baina... Hala da. Eta hor dia adibidez zuentzako, guretzako, kinentzako, gozogilientzako gehien bat, gabonak dira el agosto esatean bezala lan gehien egiteana. Baina gero zuek adibidez guain Aste Santua datorrela lana gehitze zaizue, o lasaitzen da? Aste Santuan lasaitzen da. Jendeak asko alde egiten du. Ba ez da guzautzan bezala, ez da? Azkenia, baina getxokuan igual egote zaizue, ez da? Zeun eta, orain pandemiarekin eta horrela gutxitu egin da. Leheno bazetozen jendea kanpotikan, frantses pilo bat etortzen dira, alemanak, amerikanoak ebai, itxasuntzitan eta horrela, frantsesak adibidez, belauntzitan eta horrela pilo bat etortzen dira. Gero ja, Espainiatik eta baita pilo bat. Madriletik, gero Bartzelonatik edo Kataluniatik ebai pilo bat. Guk bai, eukitzen dugu, guk adibidez Aste Santua egiten dugu, guk kostan gaude, ondartzan gaude, eta orduan, Aste Santua izatea gutxi bera, entrenamentua jaketeko uda nola etorrikoan. Aste Santutan lan askiten, uda potente etorrikoa. Eta Aste Santua, uda igual arraro etorrikoa. Baina izaten da pixka, pretemporada. Gana bideratuta dakau, behitu, inbiar deuna da, esan deun bezala hau, txokolatekin prestatuko ditugu eta gero birutatxua eta jarriko jo gainean, eta bestie jarri behar di hau. Hemen dakau, behitu ja nola gelditu zegoen konfitura mermeladana, ingo deu birrindu, hau ese eman gainean, gero frutak ondo pehatzeko, eta hoiei lima pixia boteko jo gainetikan, eta listo. Orduan, zu nola txokolatenak indituzun gehiena, jarriko izut hemen dakazu montatutakoa, jarriko izut mangatxo bat, mangan sartu, eta gero orgainen jarriko. Ez dakit haber bokila bada gaten. Bokila balin bakat jarriko jo. Bai, bitu hemen daskat. Zena ez un lixua o risatua? Ez una, igual kirrua, igual hobeto ez. Venga, risatu. Bai, hoxe bea. Bitjakin goxua berdin gelditu. Hoxe da, bai. Orduan, venga, nik ingotena da hemen birrindu hau. Bueno, takimetz, mentzatziat lehenoko pastelitik ona asko aldatu ditukela, teknika baino igual leheno esan dugun bezala fermentagailuak, ez daki batidorak, batidorak antzekoa jarraitzen du eta amasadorak. Bai, batidora eukiden nun, ondela gutxi arte aitak azkenean berataz, bota egin zeban, baina bai, genukan nire bere garaian, aitite Pepek, lehen esan dizu dara, ekarri zula, nola deitzen da, itxasuntzi baten, desguazerako zijoan itxasuntzi amerikar bateteak, aterasun batidora bat, sukaldan zeukatena, jobar makina bat, eta hori egiten zuen merenge bat, kriston merengea. Beitu, guain esan dezuna, lehen hori loizatetarra esan ditut, behaieke baizekaen batidora bat, itxasontzi batetik ateatakoa. Lehen itxasontzi handitan, jute ziala lau hilabete, 6 hilabete, bertan zeuden obradore, bertan zeuden okinak, bertan zeuden, sukaldarik danetik itezun. Denetari zeuden. Eta amasadora handiak eramaten zituen, eta orduan desguazea jute zianian itxasuntziak, makina horiek izate dira inmortalak esatean bezala, ez da? Hain gogorrak eta robustok dira. Eta jende pastelero asko kerostezun bigarren eskuko makinak itxasontzita dira. Rodamientoak eta zeuskaten hori burnizkoak, eginak, orain dena korreak daude eginak.
Lehenoko hasian betirako. Betirako, eso ingoa bezala. Obsolescencia programada edo nola esaten duten. Oide, ja. Garantia 10 urte, eta 11 puzkau, traka. Ingeniero horreik egin apatzen joe. Bueno, hemen ingo deuna da. Opiltxo hauek atea itzazu, bueno, hemen jarriko ditugu igual gero. Nola botako joan txokolate eta kistok eta esikintzeko. Hau, eukatea. Hola, banaka, kontuz. Buruz bera edo horrela. Hemen txon, ustet horrela. Gainean jarri txokolate, eta gero, behitu, emango izut, txokolate hauek, adibidez, botatzen desunean gero gainean, adibidez, batzui txokolate txuria raiatu, bestiai pinporta batzuk, ondanzun asketain, hauek zure kontu, bale? Oso, no? Menta ere bai, ez? Bai, menta baitare. Eta ni jungo naiz, gainuntzekoakin, bale? Bueno, eta adibidez, makina hori esa parte, ezaki laminadorak ebai laminatzeko erak, pastakiteko... Hori da, tofeak egiteko mosteko makina ere bai. Tofek mosteko makina? Bai. Gero boioak ere mosteko hori burnizko makinak, orain denak... Bai, leheno, zan, prensatu, gero giratu, eta ni txiki bat badakatu handikan, eh? Ez que hitzen zinen hor geizteko eta horrelakoak ere baitu. Nik badakat bat hori bollo txikiak iteko erabiltzen detena. Bai. Azkenean bai, gutxitan erabiltzen dituzu orain, baina hor daude, gordein behar dira. Oski, relikia dira, eta zatezuna, itesian betirako, eh? Hori da. Betirako. Hori da, esuin bezala. Esan deuna, ingenieru aipatzen jo, puskatzeana garantia bukatu orduko, hori da ingeniero honena. Ai, la leche. Bueno, zeitxura horiek bai. Beitu mermela da, indeu, ez den nahi... iragatzi. Zeratikan, pusketatxo batzun balin bazka marmeladanak marru bilanak bertan gehatuko ja. Gozo gero jateko. Hori da, pusketatxoiek favore ingo dio. Bueno, eta Kimet, ez da dana izango gozo giltzan ibiltzia. Pentsatzen de zure ordu libretan gauza desberdina egingo dituzula, ez da? Bueno, momentutan semeekin eta denboraia beteta dakazu. Baina bai, ibili izan naiz, kaiak surf egiten eta... Bai, ondartzan eta guztoko neban. Kaiak surf, itezen hon? Kaiak surf egiten neban. Bai. Vale. Eta orduan olatuk hartzen da, ibilizea tope hor kaiakakin, eh? Gero errekak gutxiago, baina zetik azkenan hori asteburutan eta egin behar duzu, eta badakizu asteburutan lan gehiago dagoen egunak izaten dira. Kuadrian, asteburuan noa goaz, eta zu, noa zoaz, nika muela... Edo bandara, edo ez dakizer, baina, klaro, eta zu, klaro. Eta erreketan gaina bakarrik ezin zea jun. Jepa, bai, beti lagunak gertu inboli behar du, ez da? Hori da, bai. Claro. Eta orduan, hori tezenun kaiak surf. Eta, bueno, guain lagata da kasula, ez dakiz gustatzen zaizu. Jutezea beste erabatea, o mendira jutezea, o... Ez, orain, semeekin eta, rugbira jolazten da bale. Bai. Eta semeekin eta, pues, bueno, aldu danean, eurekin... Bueno, zu bezalako gorputza balin bakae, earkin gouen mele eta gauza horiek, ez da? Dazkat bi aldeak. Bi aldeak dazkazu. Txikerra da nahiko handitxoa. Bai. Eta nagusia argaltxoa. Bai, medio mele... Vale, nagusia bastarretik ankorrika juteko. Bai, hori da. Eskapau egiteko eta... Eta biak ibiltzen dira rutbilan? Biak ibiltzen dira rutbilan, bai. Vale. Eta, zezan behar nun, ze taldetan ibiltzen dira? Getxo rugbi. Getxo rugbi taldean, vale. Etxeko taldean. Una. Bai. Eta behaiek pasteleiakin da zer ikusila dakaen gauzakin animatzen dira, edo zumat urte dakae ja? 14 eta 10. Bueno, edade ona. Oiek bakarri jan. Oie, jan. Lan egitean aspergarria. Bueno, lasai, tokatuko zaioe. Que pereza. Aprobetxatzia guain, tokatuko zaioeta. Vale. Ona. Nola izena dakae? Arkaitz eta Markel. Ona. Bai. Ona. Bueno, eta garbi da ona, gozo gintzan oso trebia izela. Zukaldian zemuz moldatzeaiz. Ez hain trebe, baina... Hobeto. Gustatzen zei. Baina, ontarako ere bai denbora behar da, eh? Baitare. Baina, azkenean jatea gustuko badezu. Bai, ez da. Azkenean... Ze gauza prestatzeituk, adibidez, sosidadia jutezea, bakazu sosidadia o lagunena. Lagunena. Azkenean pirauan ibiltzen garen kuadrillakin... Pues hori, kuadrilla horregaz, eta gero... Nire kuadrilla, benetako kuadrilla edo horrek ja barandu ingera. Vale. Bata hortik handabil, beste tokitik. Azkenean, pues bueno, pirauan kuadrillarekin... Orduan pirauana eskusa san. Bai, orain da jatea eta edatea. Vale. Eta zezan bernizun, adibidez kuadrilla holekin, tokatzen bazaizu baskaria prestatzia, ze prestatzen dezu dana txunditu eta usteko. Osuk pastela eta goia ematezu. Ni normalen postre eramaten dut. Postre eramatezu. Ni berandu goltzen naiz, beti naiz azken heltzen naizena. Baina, bueno, beti badazkagu hor.
artista batzuk, baskaria prestatzen, eta bueno, lagundu inberroa da, laguntzen dugu. Laguntzen da, bikain. Bueno, hemen, ingo deuna da, nik ja bukatzen naiz, da iki ja bukatuek. Ba, hor nabil. Horra jaiz, bale, guain dik jarraituko dotore jartzen. Bikain ez, ni eman berdiak minutu tardien hau bukatzeko. Horrela, zen joa. Bueno, hemen mugurdiena bi ingoitut, zeatik mugurdiena beti errexena jatea, Bai, gozoan egia, bai. Bat emate igual txokolateakin jarri baita. Ba gauza bat ingo dugu, behitu, oiei nabazu, batzu ikutu txiki bat emateko frutuana, hemen dakazu frutuak, eta jarri gainean. Eta igual lima ere bai. Eta lima ere bai, baina utxia zunia horrena bukatzen, bai. Eta gero emango izu lima pixka, nazu frutu pixka jarri gainean, bukatu eta hemen arbilekin hau, eta hola janik danak bukatuta dazkat, limatxua botako jo gainetikan, inbierde lima, eta brilli bota gainetikan. Bat, bi, eta hola. Nabazuzuk baten batei botare bai, hemen txedakazu hause, eta hemen inbiardeuna da esan dakua, behitu, brilli hau prest dakau, hartuko dut. Horrela xe, eta pixka botako jo gainetikan, gehiagik gabe, bestela oso gozua geldituko, Hau bakarrikan pixkat irauteko. Bueno, eta guain, hemen dikatea, eta zein bihardezu? Berriro lanea? Berriro lanea, oize, biharko listak eta prestatu behar dira, eta enkarguak eta... Eta jendea martxan jarri, ez da? Jendea martxan jartzeko. Dudi gabe. Bueno, ingo deuna da. Bakoitzetikan, bat hartuko dugu bakoitzetikan, behitu. Baina badakizu zer daken honaz. Politak indituken. Beti geratzen gera ondo. Bai, ez da? Jendeak baskaritarako eta eramaten ditu beti urte betetzak eta hori, eta azkenean ondo geratzen dena gozoia izaten da. Bai, ez da? Beti, gaina, aunque gozia ez euki, gozua beti sartzea pixkat, ez da? Hori da. Ai, ama, eharrak indizkiunak opiltsuak. Eta i honea torriai, eta i honea. Bueno, lagunak, behitu, lagun batzuk etorri, etxea, osozidadea, afaltzea, olako sorta prestatu, eta lagunak berriro etorriko ditu seguru, ez baitu nahi etortzia ezin olako ikan. Bueno, lagunak, bezarka handi bat, eskerrik asko horri izateari, eta ore bat hemen izatia, iregatik ikastia, eta jarraitu jendiai goxatu erazten. Saiatuko era, zue bai. Aio, lagunak. Venga, ba.